Bildumako 9. Liburua dugu eta Juan Luisek Zabalak idatzi du Maltzetaren biografia izan da. Liburua, esan aurrekoetan bezala, bi atal nagusi ditula liburuak, alde batetik liburua bea eta gero gainean itxatitza CD bat dauka. CD honetan, biografia balio nentzia emanez, grabazio zahar eta inedito osatutako CD bat da, ez? Eta, uste gauza politia gelitu dela. Kazetera batik aste honetan galdetzen zidan, ez? Eta aginean zergatik, ez? Maltzeta askotxerra saltzan bat, aginean zergatik. Berak hala esaten zuen, ezkondu nintzen urtean beste bat bidali nuen, baina bestela han egingo nituen 34-35 urte San Martinetan. Urte asko dira, eta nik uste hor auzokideekin eta harreman estua sortuko dela, hainbeste urtetan juten. Pentsatu Maltzeta bere kotxea osi aurretik trenen etortzen bentzan, Urolan, aginetako estazioa, eta hemengo auzoko batzuk jun motorren eta kartzen bentzuten ona. Gero, urtez urte aldatzen bentzan, baina baserritean ematzen ostatu, bai lo eta jana. Bintzet, aben dainun taberna irikitzen arte, eta gero hemen Ainiako taberna arte, baina orduan bintzet, eta nik uste hor, harremana, nahi eta nahi ez, estua bilakatzen dela, ez? Eta gero, bestalde, nik uste Ainiarrake estimatuko zutela, hainbeste urtetan deitu ziotenen, zaila da auzo batetik hainbeste urtetan segidan deitzea, trikiterari behari ez, moda dela eta batera beste aldatzea erresago dalako. Baina egia da, gure belaunaldiko asko trikitixaren kontu hau bizizan degula, gurasoen gauza bat, modaz pasatutakoa, urruna guretzako, batez ere behar bada kaletarrak, kaletik gertu hasi ginenok, ez? Eta nire kasuan, esan behar dagoen, nik jaio eta hasi nintzen ingurua da oso trikiti ingurua. Zabale basaren ondoan, landakandare bertan dago, imuntzo begien aurrean neukan balkoitik, eta Maltzeta eta familia han bizi izan Altzibarren garai hartan. Baina, esan bezala, trikitixa zen, gurasoen kontu bat, pasatutakoa, eta gu beste musika batzukin, da beste... Oso liburu polita egin du, eta sorpresatxo handia eman zigun ere aitaren baserrira jun, eta, bargazkitxo batzu bidali zizkigun, eta, guretzat oso polita dia gauz guzti horiek. Eta etorri zaten guzti hori, aginari ere bai, utzi digulako hemen egitea aurkezpena, aitantzat oso leku berezia zela badakit, lagun asko zitulare bai, eta oso arro egongo zen, bizi bazen hori jakin da. Orduan, eskerrak besterik ez, amatan ere partez denontzat.